Ahotsaren sintesia da testu idaz batetik dagokion mezu akustikoa lortzea. Beraz, adibidez, teklatu bat erabiltzen edo telefonoren teklatua erabiltzen, testua eraiki eta gero algoritmo edo programa informatiko batzuekin dagokion seinale akustikoa lortzea. Ahotsa sintetizatzeko normalean bi parte dago. Alde batetik, sarrerako testua hartzen duena eta azterketa linguistikoak egiten duena, hau da, fonemak, silabak, azentuak eta hori guztia aztertzen dituena, eta gero emaitza horiek hartuta, elkartzen dira eredu akustiko batzuekin, eta horrekin sortzen da seinale akustikoa. Gero, esan behar da ere, sarrerako testua etor daiteke ere beste aplikazio batetik, hau da, automatikoki sortu alda testua ahots sintesiaren moduluan sartzeko, adibidez GPS-an bezala. Teknologia hau asko erabili da egoera berezi batzuetan. Hain zuzen, mezu bat entzutea erosoagoa denean irakurtzea baino. Adibidez, kotxea batean zaudenean, erosoagoa da GPS-a entzutea begiratzea baino. Hori alde batetik. Eta gero bestaldetik, noski, ahotsa sortzeko zailtasunak dauzkaten pertsonentzat oso egokia izan daiteke, zeren haiek idatzi aldute testua, bai teklatu batekin edo beste interfaz berezi batekin, eta hortik zuzenean nahi duten esan mezua bihurtu. Gaur egun, ahots sintetikoaren inteligibilitatea oso ona da. Beraz, erronka handiena da ahots naturala sortzea. Eta batez ere, ez testo neutroetan nahiko kalitate ona lortzen da, baina adibidez dialogoetan edo emozio handia jarri behar denean, kasu horietan asko nabaritzen da ahotsa sintetikoa dela. Eta gero, beste alde batetik, ahotsaren personalizazioa da oso erronka handia. Hau da, lortzea pertsona bati egokia izatea ahots sintetikoa, eta ez ahots generiko bat. Batez ere, ahotsaren ezgaitasunak dauzkaten pertsonentzat.